aspaldi honetan goen kalen eta bateko telesailik beteranoenean zerresana ematen ari den laguna aurkeztu nahi dizuet. Bera, Asun da. Lagundu mesedez! Lagundu! Ama, zer duzu? Zure amarekin bizi beharko genuke. Bakarrik egoteko aukerak behar ditugu. Zezan nahi duk. Enbarazu egiten dizuedala? Afaitu zaiteze behingoz! Ez duzu ikusten sola zein nagoela! Lupe, zu ez hartu! Amazemen arteko kontua da. Nigatik hor konpon. Como si la sangre llega al río, ¿vale? Como si la sangre llega al río. Edo Asun, goenkaleko Asun, labur pantxo bat behin ez du ikusi, Karmele, baina Asunek ematen du zerresan aspaldi honetan, Azelako pertsonaia, ez dakizu Karmele moduan, ze iritzi daukaztune Asun pertsonaiaren inguruan? Oso posik nagoela, alako pertsonai bat egitagatik. Bueno, hasieratik, lehenengo denboraldian, zenik ja da 3. urtea goenkalen, eta, lehenengoan saiaz, beti seriazen irribarrerik egiten. Ja, aurten askoz majoago, eta aurten ja itzultzen ari da gure Asun maltsurra. Ni gustatzen zaidana, bai, gaiztori, bai. 3. urtea zu goenkalen? Bai. Eta aurretik, Karmelek zeitezun? Ba, nik, antzerkia bat ez be, hemen telebistan egin nuen lehen lana, lehen da biziko lana izan zen Menu Estres saioan, lehiaketa batean, bai, sekretar zinen, eta gogoratzen duzu larruko letxe hori, zuzuk buelta eman zenuen, eta zen erortzen. Bai, Ni jura du, zer nintzen? Bai, jura du. Eta, nik antzerkia indut, eta, abeslaria naiz ere, antzerki musikala. Pasillotan ikuste deu, Karmele, eta behin baino gehiotan batez ere lanak bukatze ditunen kantari juten da pasillotan marrena. Gusta izaizu kantatzea. Asko. Eta zer kantatzen duztu ba, Karmele? Batez be, nik egiten ditut kabaret numeroak, antzerki musikal numeroak, gero bai eta ere abesten dute Bilboko koru batean, San Franco oruen, El Coro del Barrio Chino, Eta gero hori, antzerki musikala orain oso posik nauz, egin nuen orain dela 3 aste casting bat ere Arriaga Antzokian egingo den, datorren urtean bai. Labio operetan, eta oso posik nauz. Bai, eske, klaro, gizu bilbotar batentzat, edozen euskaldunentzat, baina bilbotar batentzat hor Arriagan ja profesionalkilla eta ordaindu Sangel. Egon naiz eszenario horretan baina kobratu gabe. Oin bai. Esperientzi berria. Kobratu, oso posik nago. Eta gainera, ja Emilio Sajik Arriagako zuzendaria ja badoa, eta ordan hori, bere agurra izango da musikal hau, musikal zoragarri haukin. Karmele, buelta aitezen goenkalea. Esan deu, Karmele, azken aldienten ja oso asarre ikuste deula, Asun bakigu, Asun ikuste deula asarre, hemen bat nazture egite baita, ze pasatze zaio Asuni Lupekin? Luperekin nahiko ondo moldatzen naiz, konparatuz nire lehenengo errainarekin. Nahiko ondo, izan ditugu, iaz izan genuen, estena zoragarri batzuk, horre, bere kontra ari nintzen, baina aurten bai nire gustukoa da, eta bai posik nago. Bai posik zaude beragaz, klaro, kanpotik ikuste hor ikusten da, klaro, Sabin zuk semetzat hartuta daukazun ilobaren eskalaguna da. Lupe, eta hor ikuste zaitugu batzutan, gehiagi sartzen zara edo? Baina... Zer gertatu zan aste artean? Hor, bronka bat izan zen ute? Baina nik bakarrik nire iritzia. Hau lehen urtekoa da. Ez, hau da lehengo egunekoa da. Aste artean gertatu zen hau? Ez, ni nire iritzia... Sintonizatu, Ike, Nire iritzia eman nahi dut, eta nik bilobak nahi ditut, eta hori horretan ari nintzen, eta nire semea jartzen da oso... Asun, Karmele parkatu. Etxetik joan naiz, etxetik. Alde indut, Eta... Bai, ez, klaro, horri irudietan ikusita eta bogan ikusten zaitu gorain, bogara zoaztera lo egitera bronka eta gero, eta Asun ez da izango Maria Luisa Berria, ez da? Hori esaten dute, lehen da biziko urtetik esan zuten, hori antza genuela, nire txatore handia, ze Maria Luisa izan da lapera, baina hori,
antzekoak dira, baina desberdinak. Eta, bueno, asun da, bueno, orain ja irira joan da, ja se ha refinau. Baina nik, bueno, beti bizi naiz baserrian. Baina zu izan zera, zuzea, amaginarreba pelma oitako bat, ez da? Bai, Osa, besten kontuetan sartzen da pelma oitako. Hori bai, horregaitik izan dugu hori. Ez que kotxearen, azuzer esan zenuen, familiarra behar zela, familia asti behar dutela, edo? Karo, ni nahi dute familia numerosa nahi dut, eta... Eta oain pasatzen, bogarazoaz bizitzea. Ai, zorionez nire Alizia hartu nau beretzean, eta hor nabil. Momentuz baina... Eta noiz arte hongo zean, zuk jakin Bueno, noski? bueno, bakizu. Ez? Orain... Igual ez duzu kontatu nahi. Bai, kontatuko dut aldu dena, eta orain gertatuko da, bueno, semearekin izango dute elkartuko gara, esango diot berak ez dakizkin Gauza batzuk, baina orain datorrena lagunok. La repera. Zer da? Ze, bueno, orain dela 2 urte Manixenen oso gauza fuertea gertatu zen. Ez dakit, ikusi, ze pena polita izango zen hori ikustea. jartzea. Eta zer esan nahi duzu? Hor gertatu zen hilketa bat gertatu zen, gure buruaren defentsan. Eta orain, klaro, horren ondorioz, maitia... Hortik datorduan gertatu behar den gauza hori. Osea, adi egon, Bueno, aktore jakiten dizue, hasita aurtengo ja temporadan bukaera ez, gauzak aldatzen dira, claro, depende, bueno, ze pertsonaiak diren gustukoak, jendearen gustukoak. Audientzien arabera, mendik, handik, Eta, bueno, badau idatzita zeo zer, baina gero gauza asko Ja, Carmele, horre okerna izaten dalako batean, gidoian agertzea zu bidai batera bidali behar zaituztela. Hor ja... Orduan ja, aktoreak esateu, bidai bat, zer pasatzen, Ez naiz mugituko nik arraletik, nik onago hirviendo txata. Luzterako daukagu pertsonaia, luzterako daukagu asun. Eta horrek esan nahi du, baita ere, jente asko zurelako pertsonaiekin engantzatzen dela, ze astero goen kale, jente asko ikusten du, Carmele. Bueno, honik behintzat kaletik bakarrik hartzen dut jendearen beti gauza honak, eta beti, klaro, gero ikusten nautenean kalean, ui, que joven Italia. Ai, ze joven y que guapa. Nire gauza bere esate dute, jo, askoz guapo guazea kalian, telebizion baino. Nire bai ez da gatza. Bai, nire esate zeatek, bai, eta este broma, Este broma. Nire berdin esaten didate, Telebistan guapo ikuste bagaitu ze, imaginatu, kalean nolakoak ean. Carmele, eskerrik asko gaur gurean izateagatik. Bueno, eskerrik asko zuei, ba. Osasuna eta segi gozatzen asunekin, Aupa! Oi, Gaur gauean ETV baten goen kale, ez? Bueno, gaur gauean, mesedez, ez astu, gaur gauean eta bia. Ez dakizu ez ze gertatuko den. Gauza oso gogorrak, ez galdu. Zer nahi duzu ikusi? Beste kateak ikusi. Gurea ikusi behar dugu.